Merkataritza gune handiak. Izenak, zabaltasuna, zerumugia, ikuspegia dakarskuz gogora. No konkistauko zain dagoen lurralde handia. Baina zer erakusten dau gune handietako gurditxo bete-betiak? Gainezka dagoen gurditxoak ondo ederto erakusten dau gure konsumo kulturia. Gune handia interneteko amez ilusioaren antzekoa da. Mundua erakusleio handilez erakusten xaku, eta gagozan lekutik zirkinik egin barik, dana erosi genken begitantzinoa saltzen jaku. Marka handien dana janbeharrak publizidadian dauka oinarria. Horren bitartez, ohiturak eta preminak sortzen deuskuez. Konsumitzailea, andra naiz gizon, ezi egin dabe erosi beharraren erosi beharrez kleptomano bihurtu arte. Erostiaren irudikeria, bizitziaren simulazioa. Elorrioko merkatarien alkartiak, konsumo kultura hori, kultura konsumo bihurtu gura dau. Ez dugu guzurramezik eragin gura. Promozioa handirik bez, ez da sosketa itzelik be. Baina gune handiek ezin dabena geurian daukazu eskura. Elorrion 100 denda daukazuz konfiantza oso-osokuak. Guztietan, kantidadia eta bariedadia aukera-aukeran. Batez be kalidadia. Kalidadia produktuetan eta kalidadia tratuan. Erosotasuna, urrekotasuna, bermia, tratu atsegina, profesionalaren berbia, arrazoirik nahikoa da Elorrioko gure herriko merkataritzaren alde egiteko. Osasuna eta gure ekonomia konsumoan hasten dira. Erosten dogun edo erosten ez dogun horretan. Aurrezten dogun edo aurrezten ez dogun horretan. Baloretan dogun edo baloretan ez dogun horretan. Badakigu jakin konsumoa kultura izatia oinarrizkoa dela geure osasun fisiko eta ekonomikorako. Horregaitik, Elorrioko merkatarien alkartiak aholku osasuntzua emon gura deutzu. Buruaz erosi eta zalantzarik baduzu zeure dendariari galdetu. Hoixe da naturalena.